Asteburu borobila izan du Tolosako Gipuzkoa Caja Rural bide taldeak. Larun batean, Larrabasterara joan ziren Euskaldun torneoko lasterketan parte hartzera. Kadeteek 35 kilometroko ibilbidea zuten osatu beharra, eta juvenil eta eliteek 75 kilometrokoa. Kadeteek irteera eman eta gutxira, Izarne Maiozek eragindako ihesaldi baten ondorioz, 3 talde bat osatu zen buruan. Bertan, Garazi Erostarbet Tolosa Club de Futboleko txirrindulariak ere sartzea lortu zuen. 14 kilometro inguru ihesean joan ondoren pelotoiak irentsi zituen, baina berehala ertzainen akats baten ondorioz lasterketa geratu behar izan zuten. Berriro pedalei eragiten hasi zirenean, helmugarako bidean, taldea osorik zijoanez esprint bizi batean erabaki zen garaipena. Gipuzkoa Caja Rural bide taldeko Izarne Maioz izan zen irabazlea, eta bere taldeko eta iesaldiko laguna Garazi Erostarbe 3. sailkatu zen, Arantxa Garikano Tolosarraren aurretik. Honi esker, taldekako garaipena ere eskuratu zuten. Juvenil eta eliteetan ez zuten zorte bera izan. Eukene Larrartek lasterketa buruan zela eroriko izan zuen, eta Eider Unanuek ere lurrean amaitu zuen. Kadetek ateaga lehenengo, eta 3. kilometro nola atakatu eta Garazi eta Asturian bat ateagea, eta karrera erdiola bakarrikan indeu, eta gero harrapatu genean, kilometro batzun ondoren ertzainak bidez maztu eta karrera gehatu. Eta hortikan 10 ordu laurden batea, karrerai berri zirtera eman die eta metaino. Gogorra izan da? Puertotan sufritu baina ondo. Esprintan egin duzu gaurko iritsaldia, azaldu guzu nolako esprinta izan da, nola lortu duzu 3. postua? Azkenengo kurban bastante aurrean noen kolokauta eta espringen arte 2. noia, baina gero azkenengo momentuan pasadoz batek, baina lortu 3. posto mantenila. Nola joan da denboraldi orain arte? Espero baino beto ikusila horrek hortian nien temporada txar xamarrakin, eta espero baino asko ez beto. Igandean, Iturmendin banakako erlojupekoa jokatu zuten Euskadiko eta Nafarroko txapelketa. Kadeteek 10 kilometrotako ibilbidea eta juvenilek eta eliteek 14 kilometrotakoa bete zuten. Sailkapen nagusian, Garazi Erostarbe 2. postuan sailkatu zen, eta Arantxa Garikano 3. postuan. Honela, Euskadiko txapelketan Garazi txapeldun orde bihurtu zen, eta Arantxa podiumeko 3. zutabera igo zen. Nafarroako txapelketari dagokionez, Gipuzkoa Caja Rural bide taldeak osatu zuen podiuma. Nafarroako txapeldun berri izendatu zen Bakarne González, Irantzu Beloki txapeldun orde, eta Leire Maizak 3. postua lortu zuen.